Eta
ez zartzen duten nik nire itaren etxera egotea nuela, haiek ordea ez duten ulertu Jesusek esan zuena. Jesus Nazareta jaitsi zelarekin eta haren menpean jarraitu zuen. Haren amak bere bihotzean gordetzen zituen gauza guzti hauek. Jesus berriz aurrera zegoen jakintzan, gorpuzkeran eta grazian, jainkoaren eta gizakien begietan. Jaunak esan gauko igandeotako bezala, beti liburari ondorengo igandean ospatzen da familia santuaren eguna. Bakarra, liburari eguna igande zorretzen da, orduan abenduaren hogeita egiten da. Ondorengo igandean urtarrilaren bata izango litzatekeelako. Baina, beste da, liburari eguna ospatu eta ondorengo igandean beti familia santuaren eguna ospatzen duen izan. Batez ere gure begietan jarriz, Nazareteko familia ederretan. Jesusek, Mariak eta Josek osatutako familietan. Eta gauz bat batez ere gogoan hartuz. Eta esan dezake, kristau familia hoxe eta importantena, maitasuna, elkar maitatzea. Familiko kideen arteko harremana beti maitasunean oinarritua izan dadila. Bakoitzak bere eginkizuna izango ditu, seme-alabak errespetatzea, errespetatzitzea, bakoitzak beti harreman guztiak maitasunean oinarrituta egon behar dira. Guretzako hori aipatzea hasi gauzak egitea dela ematen du, baina ez da izango da kultura guztietan, kultura eskotan, gogotasun handia egoten zen, esate baterako erronka kulturan, erronka zuzenbidean, familia gauza gogorra zen. Beti ez ziren, halako beste mundu batean, familia osatua, eta familia esate zenak, dutzen zuen ikerra ezko autoritatea, baita zigortzeko fisikoki eta batzuta ere beriot zigorra aplikatzen zuen, zegoen maitasunean oinarritua familia. Eta esan dezake, Jesusek erakusten duen bezala, eta gaur egun nagusia bezala mundu
egun bat, uniez, temporero, preokupazio horrekin, kezka ikaragari horrekin, pasatu zuten, eta artiku zuten eta Jesus erakusten bezala, bere aitaren etxean, bere esan zinen bezala, eta guzera, esan bezala bere gauzadotik agertzen zaigu gauza bakarra. Segur asko, Jesusek ez zuen beste ezer aipagarririk egin bere gauzadoan, olako bizitza normala eraman nahi zuen familikoan. Eta horrek erakusten digu gauzarik balio zuena hoxe dela. Normaltasun hori, elkarri lakutuz, bakoitzak dela eginez, elkarri hartatuz, momentu txarretan, beste lagunduz, horrek balio duela digina. Egunerokotasun horrek eskatzen digu da gaur horretan, familia santuari, Jesusek, Mariak eta Josek osatu zuten familiari eskatzen diegu guri ere lagundu dezaketela. Guk ere, gure familietan, gure arteko harremanak maitasunean oinarrituta izan ditzagun. She